Abesti polita. Ze polita. Bai, ze hasi da bendua eta hasi da ja, hotza egu berria, Maraia Carey atera daia bestera. Ni, egia da, izotzetako erregina orain ikusten dudala. Bai. Nik uste nuen Errusiatik etorri zinela, San Petersburgo esan dugu lehen. Bai, izan daiteke ere. Zergatik ez? Bai, denetarik. Han erregina asko daude, han elurretako erregina asko daude. Beti erreferente pila bat, ekartzen ditut. Bai. Albina, atzo IESaren kontrako nazioarteko eguna izan zen, eta gaur zuk hori hartu nahi duzu izpide, ezta? Hori da, goren ja gai serioa, atzo esan duzun bezala, IESaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, eta gaur, honi buruz egin nahi izan dugu, eta ikusgarritasun pixka bat eman izan diogu, bizitzen dugun egoera honi. Bai, ze egia da, LGTBIQ+ kolektiboak bereziki sufritu duela IESaren estigmatizazioa. Hori da, askotan ez, beti lotzen dugu IESa eta giba LGBT kolektiboarekin, eta gaur egun ez dauka zentzurik egia esan. Klitxe asko daude oraindik? Bai, pila bat, bai. Oraindik ere desinformazio horrekin edo ezjakintasunetik behar bada abiatuta, hor beldur asko daude. Beldur asko daude, baina, beldura ere badirudik galtzen diogula, gaur egun ja gibari eta, beste gaixotasun batzu ere, badirudik beldura galtzen diogula, ze, 80. hamarkadan jende asko hiltzen, baina, gaur egun jatzara hiltzen, eta hori LGBT pertsonala da, edo dena delakoa, eta askotan, ez dugu egin beharrekoak egiten. Eta zuk giba duen pertsona batekin izan zara? Hori da, gaur bideo berezi egin dugu ez gara kalera joan, gaur Joseba Zabaletarekin egin dugu itzordua, eta berak bere esperientzia propioa kontatu dugu. Bai, irrikan daude. Ikusiko dugu. Venga, ezagutuko dugu Joseba Zabaleta. Kaixo, Joseba. Kaixo. Bueno, azteko mila esker gurekin izateagatik, badakit urtak bazirela, baina oraindik ere giba edo IESa daukaten pertsonak modu publikoan agertzea ez dela erraxa, eta beraz, mila esker. Zuk noiz eta nola jakin izan zenun giba bazenukala? Nik jakinun 2005ko apirilean. Ze analisis arrunt batukin ditu, nik tarteka egiten ditun, batez ere jakiteagatik, nola nion osasun ez da bar, eta olako batean, garai hartan tokatu, hola patxet pasatu zen, junitzan, eta medikoak esan zian, positibo eman nula, eta orduntxe jakinon. Berazuk neurriak hartzen zenitun? Bai, nik beti hartu izan du ditut neurriak, baina egia da, noizbait, neurri horiek utxe intzuten, ez dakit noiz, eta nun, eta, hola. Eta nola izan zen zuretzat momentu hori, berri hori jaso zenuenean? Xok ikaragarri bat izan du zen, ez da bate erresa olako notizi bat onartzea, nolabait esateagatik, igual esango diot, zailagoa zela orduan orain baino, agian. Eta gaizki hartu nun, baina, zorionez, denbora pasatu da, eta guain askotazio hobeto nago, baina ez momentuan gaizki, xoka handia da. Gaixotasun larri bada eta jende asko hil da, bidena asimilatu behar da, eta lehenengo pentsatzen duzula hilinko zehala. Eta zure ingurukoekin hitz egin zenuen gai honi buruz? Bai, jende batekin hitz egin nun. Bai, gertukoenekin, anaiarrebekin hitz egin nun, gurasoak ez, ez zuten ulertuko eta zarrak zian, eta ez baina bestela lagunekin, eta bai, izan nuen aukera hitz egiteko, eta hitz egin nahi izan nuen ere, bai. Uste duzu gaur egun oraindik estigmatizatuta dagoela? Bai, hala da. Zueko ondo dakizute, gaur bezalako programa batian ateatzeko zenbat dein behar dian, da oso zaila izaten dela jendea topatzea. Eta hala da, seinale da, gaur egun nuendikan estigma handia dagoela eta normalian gaixotasuna bakardadean bizi dela. Bakardadea aipatu duzu, baina zuk laguntza izan zenuen Harri Beltza elkartetik, ez, adibidez? Bai, egia da, nik berria jakinda astebetera aukera izan nun, eta nahi izan nun Harri Beltza elkartera jun, gertu dut, ni Oiartzu horranaz, Harri Beltza Oiartzunez dago, niretzat alde hortatik, etzen arazoa izan, seituan junitzan, eta egia esan elkarteari eskerronak besteik ez dizkiot, orduzkotik ikaragarri lagundu nindulako, egia da, familian eta lagunekin topatu dezakezu, ez dakit, kontsolo bat, baina elkarteak beste zerbitzu batzuk eta beste laguntza mota bat ematen du.
estigma honen arrazoietako bat izan daiteke gizartean dugun ez jakintasuna, ez? Oraindik imaginatzen dut jende askok ez dakiela nola bizi duzuen, giba zuen pertsonok, zuen eguneroko bizitza, ez? Nik giba daukat, baina horrek esan nahi du nik birus bat daukatela, baina nik ez dut gaixotasuna garatu. Nire kasuan medikazioari esker nire karga birala oso bajua da, bueno, ez indetectablea da, ez da existitzen nolabait esategatik, eta horregatik virus horrek ez du gaixotasunik garatzen. Ez ditu nire defentsak jaisten, eta nire defentsak jaisten dianean nik hainbat gaixotasun hartu ditzazket, baina nola ez dian defentsak jaisten, ez da hori gertatzen, ez da? Gaur egun horri esker, bizitza arrunta egin dezakegu, gure bizilaunak edo herritarrak bestelaxe, igualtxo. Beharrezko testigantza orantxe entzun berri duguna. Albina, zuk uste duzu IESaren aurrean guardia jaitsi dugula? Nik esango nuke pixka bat baietz. Egia esan, nire iritzia da, nik ez azkat ez daturik ez ezer, baina nik esango nuke pixka bat baietz. IESa edo gibak garaiz harrapatzeko testaren garrantziaz hitz egin nahi izan dira. Hori da. Oso garrantzitsua da, Josebak ere esan zigun, testak egitea. Gaur egun baditugu 11 aukera testak egiteko, eta oso garrantzitsua da periodikoki egitea. Josebak aipatu zuen ere, birusa aldatuz doala eta beste aldaera batzuk sortzen direla, eta orduan garrantzitsua dela, frogak egitea. Ez bakarrik guretzat edo gaixotasuna ez garatzeko, baizik eta ere kateak mozteko, eta transmisio kateak mozteko eta bukatzeko. Eta nolakoa da testa hau? Erraza da testa hau egitea? Gaur ezagutuko dugu botika batean egiten den testa. 15 minututan esaten dizute erantzuna, eta oso azkarra da. 15 minututan? 15 minututan, bai. Odoltanta bat hartu, eta horrekin badute. Gainera, garaiz harrapatzen zaionak bizitza kalitatea hobea izango du. Bai, hori da. Eta aukera gehiago ditu, lasterrago, indetektable edo izateko, eta gaixotasuna. Eta normaltasunez bizitzeko, esan duen bezala. Hori da, bai. Ezagutuko dugu, ez dakit nor, baina testari buruz hitz egingo duguna. Ezagutuko dugu, orain, testak egiteko ditugun aukera guztiak, eta itziar ezagutuko dugu, botika bateko langilea. Oso ongi. Beraz, zuk ez zenuen IESa garatu, seguraski goiz jakin izan zenuelako birusa zeneukala, ez? Ni 2005an jakinun, baina nire karga birala etzen bate altua, eta orduan 2009 arte ez nun medikaziorik hartu behar izan. Eta egia da, medikazio hartzen hasi eta 3 hilabetetara ja indetectablen itzala. Beraz, gaur egun oraindik ere garrantzitsua da periodikoki edo froga hauek egitea, ez bakarrik gaixotasuna ez garatzeko edo medikazioagatik, baizik eta ere kateak mozteko, ez? Bai, egia da, guk askotan Arribeltzan eta taldean eta hitz egiten dugu, azken finean nolapait ere gu gaur egun harreman sexualetan seguruagoak gea, beste asko baino ez dakitenak eta harreman sexualak eukitzen dituztenak, ez? Eta jendeak konstientea da edo beldurra galdu dugu? Badirudi baietz, egia da gaur egun gaixotasuna kronifikatu egin da, pastillak hartuta ez da garatzen, baina pastillak hartu behar dira unero. Eta nik nahioko nuke pastillak hartu gabe bizi izango banintzake. Eta azkenean gaixotasun batekin bizi behar dezu eta pastilla horrek gogoratu arazten dizu egunero zer daukazun. Mila esker benetan gurekin izateagatik eta mila esker. Eskarri asko zuek nahi bisitatzagatik eta aukera hau emateagatik. Bueno, kaixo Itziar, mila esker gurekin izateagatik. Lehen Josebarekin egon gara, giba daukan pertsona batekin, eta elkarrekin ikusi dugu ze garrantzitsua den periodikoki froga hauek egitea, ez? Badakigu aukera ugari daudela, baina zein dira aukera hauek? Aukerak dira Osakidetzan, hainbat elkartetan eta gero botiketan. Botiketan hasi ginen 2009an ja froga hau egiten. Beraz, zuek hemen Arrazola farmazian edo botikan egiten duzu hementxe, ez, froga? Bai, hementxe. Bueno, ez Mostradorian, kalo, hemen arrera hemen ingo genuke, baina gero pasatzen dugu alako toki pribatu batean. Ze pertsona batek positibo edo ematen badu, zer egiten duzu? Positiboa berez, hemendik inor ez da jungo positibo zehatz batek. Osea, beti ospitalara bideratzen da, ze froga gehiago behar dira, baina bai estatu egin behar da. Gu jartzen gara harremanetan ospitalarekin, eta hurrengo goizean persona horrez zita badu
ospitalean bertan. Eta zein da prozedimendua? Pertsona bat iristen da eta zer egin behar du? Bueno, guri esango liguke testa nahi duela egin, orduan gure galdera lehena izaten da ia leihoaldia pasa den. Eta leihoaldi hori zer da? Arriskutik eta haiketa testetan azaldu arte antigorputzak dauen epia da, bai? Orduan, fidegarritasuna izateko testak, 3 hilabeteko epe hori pasa behar da. Arriskutik eta gure atorri arte. Beraz, arrisku praktika izaten badugu eta hurrengo egunean edo egiten badugu testa, oraindik ez da guztiz fidagarria izango. Ez fidagarritasunik izango. Aipatuzu gainera test azkarrak direla, ez? Zenbat denbora behar dugu emaitz izateko? 15 minutu, 20 minutu esaten da. Zer egiten duzu, odolarekin edo... Sastada txiki bada, ikusi kapilarra, sastada batein eta kapilarra hartu. Bale. Betetzen dugu ingarde ingururaino, eta dauka bi zonalde, eta kontrola beti azaldu behar azaldu behar da, ikusteko ondo egin deula testa, eta gero dauka reaktibo zona bat, ura markatu ezkeo positibo izango litzakena, eta ura utxuri gehatzen bada, ikusi hemen ikusiko da hobeto. Raia bat negatibo, hau da kontroleko arraia, eta en cambio reaktiboa dauen tokian markatzen bada arraia, hori positibo. Bi arraia positibo, bat negatibo. Beraz, argi dago oso garrantzitsua dela presente izatea ez, virusa hor dagoela, beste gaixotasun batzuk ere hor daudela, eta ez digula beldurra galdu behar, eta prebentzio lanak ere egin behar dugula. Eta horretarako adibidez dugu, zuen botiketako ez testa hauek. Hori da. Mila esker, Itziar, gure izateagatik eta zure informazioa partekatzeagatik. Eskerrik asko zuri eta beste bat arte. Albina, mila esker zuri. Mila esker zuei, benetan. Eta mila esker Itziar eta Josebari biak zoragarriak izan ziren. Oso argigarria izan da gaurkoa. Bai, oso beharrezkoa. Eskerrik asko, Albina. Asteburu hona izan. Berdin, mila esker.